Gazteagora baten gaituen norabidean. Un espacio para compartir nuestras preocupaciones e ideas. Lurralde ezberdinetako gazteok helburu berdinak identifikatzeko eta garatzeko lekua da. Gazte norbanakoak, eragileak eta Euskadiko eta Nafarroako gazteriaren kontseiluak bat egiteko aukera. Anistasuna eta balio partekatuak, lurralde berezitasunak eta lurralden arteko lankidetza. Donostia, Iruña eta Baionatik gazte lankidetzara. Ez gelditu etxean, gure etxean da, zabaldu eta parte hartu.